Manika egiaztatzaileari loiuko aireportuan bertan dio poliziak zitazioa. Kazilzek eta Makeibek hotelean izan dute hausitegi nazionalaren berri. Deiak ustekabean harrapatu ditu egiaztatzaileak, bakoitza bere herrira bueltatzeko zorian zegoen. Emakume biek, Rabensbergenek eta Santanak goizean alde dute bilbotik. Espero da datozen egunetan epailaren aurrera gertzea. Hiru gizoneskoek aireportuan bertan baiestatu digute, bi argoizean Ismael Moreno epailaren aurrean izango direla. Horretarako, arratsalde erdian, egaldi guztiak aldatu eta madrilerako egazkina hartu dute. Fiskala, kobite biktimen elkarteak egindako eskaeraren alde agertu eta epailari esan dio galdeketa egiteko egiaztatzailei, besteak beste bideoan agertzen diren etakiden izenak jakiteko. Eusko Jauraritzak hausitegi nazionalaren sitazioak paradojikotzat zatzio ditu. Ulertzeko zaila deritzo horren esperientzia handiko pertsonei trabak jartzea. Horrelako erabakiek lokarri dintzat, bake bidea ostopatu baino ez dute egiten. EH Bilduren aburuz, sinestezina eta gaitzesgarria da, eta bake prozesua saboteatzea du helburu.